Ina Burkina Fason bizi da. Mendebaldeko Afrikan. Ileak kizkur-kizkurrak ditu, larrua iluna. Bere erlijioa islama da. Lurrezko korrale batean bizi da bere familiarekin. Ni aldiz, Ipar Euskal Herrian handitu naiz. Gaztain koloreko ileak ditut eta nire larrua gorritzen zait iguzkitan. Eliza batean bataiatu naute eta adreiluzko etxe batean altxatu. Nola erran dezaket Ina nere ama dela? Estudioak bukatu eta, Burkina Fasoko herrixka batera joan naiz erakunde humanitario batekin. Joan aintzin, Awa Burkina Fason sortu zen lagun batek pakete bat utzi dit bere ama maiteari emaiteko. Dugu herrira heltzerakoan, Awaren paketea bere amari emaitea deliberatzen dut. Baina ez da hor. Mina bere alabak bazkaltzera gomitatzen nau. Afrikako janaria deskubritzen dut. Awaren ahizpa eta anaiekin adiskidatzen naiz. Solasaldiak itzultzen dizkidate. Dioula hizkuntzazko lehen urratsak egiten ditut. Kelen, fla, saba. 1, 2, 3. Aste baten buruan, beren ama itzultzen da. Korraleko biziaren bihotza dela asmatzen dut. Inork ez du erabiltzen bere egiazko izena. Ina hitzak erran nahi du ama. Inarekin ezin dugu hitz egin laguntzarik gabe. Ez baitaki frantsesa, ez baitakit dioula. Bere haurrek frantsesa ikasi dute eskolan. Ez direlarik hor, soa gelditzen zaigu. Inaren begietan atzematen dut sentimendu goxo eta maitekor bat. Baina makur handiak pairatu dituela antzematen dut. Elkar estimatzen dugu. Gogo nuke bere bizia gehiago ezagutzea eta bere hizkuntza ikasteko gogoa pizten zait. Halere, memento bat atzematen dut egunero nere familia deitzen dudanarengana joaiteko. Eri naizelarik, etortzen dira nere gogoa berotzera. Janaria eta beren irriñoa ekartzen dizkidate. Dioula hizkuntza gero eta hobeki menperatzen dut. Biztanleek laguntzen naute eta irri egiten dute nahasten naizenean. Orain, agurrak baino gehiago erraten ahal ditut. Antzoroma! Ba! Ere zira ba. Ere. Somorodo. Toroste. Ikakenewa. Here. Ala Antonioe. Kasinikene adi. Amina.. Afrikako garbitasun eta harremaneko arauak irakasten dizkit Inak. Ez dit deus eskatzen ordainez. Gure arteko kidetasunaz aritzen direnean bere lagunak, ahalketua, erantzuten die bere seme zaharren laguna naizela. Baina aspalditik joanak dira estudioen egitera. Ulergaitza zaie. Ni ere bere semea naizela iduri zait. Baina denentzat gauzatu da Hawaren ezkontza egunean. Zeremonia tradizionalean, andere esposak 3 egunez bere aurpegia gordetzen du buruzapi xuri batekin kanpora ateratzen delarik. Griot kastaren emakumeek animazioa egiten dute bertsoak, goresmenak eta genealogia kantatuz. Esposaren ganbaran atxeman nautelarik harrituak izan dira. Galdegiten dute nor den ohidura zaharren legeak hautsi dituen atzerritarra. Bere buruaz biziki segur, Inak erantzuten die bere seme adoptatua eta esposaren neba naizela. Irrikarkaila ondotik, griot emazteen nagusiak bozgora gailutik nere laudatzen hasi da kantuz. Hori entzutean, kanpoan direnak pozten dira eta eguneroko kilimiska bilakatu da. Nere Afrikako anai-arreben deituarekin deitu naute. Lorrietan izan naiz. Afrikako erran zahar batek dio: Ali lorokuru kame txoko txoko kokono, otizekaike yelema kake bambae. Erran nahi du, egur zati bat urmailan tranpan egonik, egundaino ezin da krokodilo bilakatu. Badakit ez naizela afrikarra, baina leku bat atxeman dut jendarte honetan.